Bueno, egun guztiei eta mi esker etortzagatik. Gaurkoan jakina da atzo Katalunian eginiko referendumaren inguruko atzo urgentziazko balorazio bat egin genuen, baina gaur pausa pixka bat gehiagorekin egingo dugu. Bueno, lehenik eta behin gogoratu nahi dugu kursu hasieran esandakoa, EH Bilduk herri honi esandakoa eta kursu hasieran esan genion herri honi azelerazio historiko prozesu batean geundela, halako kontestu batean eta historikoa izango zen kurso baten aurrean geundela. Eta guk uste dugu, ba, berriz ere, EH Bilduk herri honi esandakoa gertatzen ari dela, atzo ikusi genuen bezala. Eta guk uste dugu, berrirore, berretsi behar dugula herri honi, gure impresioa dela, kontestu historiko zehaz honetan, gertaera historikoak gertatzen ari direla, eta herri honek horren aurrean bere reflexio propioa egin behar dula. EH Bilduk gaur, bere herriari eta nazioarteko komunitateari eta Kataluniako herriari eta entzun nahi duen guztiari lehen erreflexio bat helarazi nahi du. Atzo Katalunian autodeterminazio erreferendum bat egin zen. Legala eta binkulantea. Eta gure ustez hori ezin da zalantzan jarri. Oztopo guztien gainetik atzo Kataluniako herriak erabaki zuen. Eta orain tokatzen dena da erabaki hori implementatzea. Kataluniako herriak eta Kataluniako instituzioek adosten duten, erabakitzen duten bezala. Baina guk, argi eta garbi esan nahi dugu, EH Bildurentzat, eta hori da transmititu nahi duguna herriari eta nazioarteko komunitateari, atzo Katalunian gertatutakoa autodeterminazio referendum bat izan zen. Eta herria bozkatzera juntzen, eta herriak erabaki du. Hori da, lehenik eta behin esan nahi duguna. Bigarren, jakina da, estatuak atzo erabilitako bortizkeria salatu nahi dugula, atzo ere egin genuen, 800 zauritu daude, batzu larriak gainera, baina EH Bilduk ez du sorpresa sartu atzo gertatutakoa. Gure ustez eta tamalez hori ere aurreratu genuen. Bezperan esan genuen, Katalunian ikusiko genuela herri bat bozkatu nahiean, eta estatu bat biolentzia erabiliz bozketa horiek ekiditeko. Eta hori da gertatu zena atzo ere, eta horretan ere, zuzen ibili gara. Baina horren inguruan, salaketatik haratago, bigarren erreflexio bat helarazi nahi dugu. Ez da Mariano Rajoyren arazo bat. Ez da Alderdi Popularraren arazo bat. Estatu arazo bat da. Erregimenaren arazo bat da. 1978an eraikitako erregimenaren arazo bat da. Eta beraz, ez da posible esatea PP egongo ez balitz beste gauzak beste erabatetara sortatuko ziren. Ez. Ez delako alderdi baten arazo bat. Da estatu baten arazoa. Eta hori da bigarrenik helarazi nahi dioguna gure herriari. Edo norbaite pentsatzen du Pedro Sánchez presidente izan da eta Rubalcaba barne ministroa gauzak ezberdinak izango liratezkela? Norbaitek benetan sinisten du hori? Guk ez dugu hori sinisten. Guk uste duguna da beste gobernu batekin ere gauzak antzera gertatuko liratezkela. Berriro diogulako. Ez da alderdi arazo bat, da estatu arazo bat. Da 1978an eraikitako regimenaren arazo bat. Eta hirugarrenik, Euskal Herrira etorrita, EH Bilduk lehenik eta behin pozik azaldu behar da Euskal Herrian emandako erantzunaren inguruan, bai larun batean eginiko manifestazioagatik, bai atzo egindako konzentrazioagatik, milaka eta milaka pertsona ateratzen ari dira herri honetan Kataluniaren defentsan eta beraz Euskal Herriaren defentsan, atzo eginiko kazeroladagatik, eta uste dugu jendea erantzuten ari dela eta tokatuko zaigula berriz ere erantzutea eta beraz ere hori ere helarazi nahi dugu. Eta orain ze tokatzen da? Ba, guk uste dugu argi eta garbi herri honek bere reflexio propioa egin behar dula, herri honek tamainako erantzuna artikulatu behar dula, herri honek benetan kontestu historiko honetan erabaki historikoak hartu behar dituela, eta guk uste dugu heldu dela momentua, aspaldi heldu bazen ere, heldu dela momentua, herri honetan ere, ibilbide adostu baten inguruko adostasuna eraikitzeko. Eta guk uste dugu, herri honetako eragile sozial, sindikal eta politiko guztiek, mai batean eseri behar garela, kontestua ongi irakurri, azterketa zorrotza egin, eta ardura guztiarekin buru jabetzaren aldeko prozesu batetako ibilbide horri bat adostu behar dugula. Guk ez dugulako tarterik ikusten estatuaren demokratizaziarako. Eta beraz, hemen ere, ibilbide bat jarri behar da martxan, demokrazia berreskuratzeko eta buru jabetza berreskuratzeko. Eta guk uste dugu datozen egun eta asteetan, martxan jarri behar den dinamika hortara bildu behar gaituela guztiak.
herri honek larun bateko argazkiak nahi ditu, eta ez beste motatako argazkiak, eta beraz guk uste dugu ardura politikoarekin jokatzeko momentu aldu zaigula, eta horretarako luzatzen dugu deia, eta horretarako luzatzen ditugu gure eskuak ere.